Aurtengo proposamen interesgarrienetarikoa izan da San Mielen egitarauaren barruan. Donostiako Orfeoiak herrian eskaini zuen emanaldiaz ari gara. Kontzertua joan zen larunbatean urriaren 2 ospatu zen Arratsaldez eta San Miguel elizan. Bertaraino urnietar ugari gerturatu ziren abesbatzaren ikuskizuna bertatik bertara disfrutatzeko asmoarekin. Donostiako Orfeoiak eskaini zuen emanaldia berrikuntza izan da aurten jaien egitarauan eta harrera bikaina izan du. Koruaren zuzendaria Sainz Alfaro izan zen eta abesbatzarekin batera Gerardo Rifon organistak jo zuen. Eszenatokira atera ziren bestetik Ana Salaberria sopranoa, Leire Sarasola mezzo sopranoa eta Xavier Anduaga tenorea. Egitarauari dagokionez bertan egon zirenak abesti herrikoiak entzuteko aukera izan zuten. Hala nola, Aita gurea edo Maitean untzira. Abesti klasikagoak bestalde ez ziren faltan izan, besteak beste Mendelssohn musikariaren Elias edo Handelen Aleluia. Kontzertu honekin jaso den dirua Etiopiako Bukro herrialdera joango da. Han baitago misiolanetan Angelo Laran Aitazuria, Urnietako herriarekin oso harreman estua duena.